Laborariak beti kexu, beti borrokan beren aldarrikapenen alde, baina dermatosis nodularra gutxi ez balitz ostiralean Europar Batasunak Mercosur akordioa sinatuko du. Arratsaldeon ikus-entzuleok LB sindikatuak herriko etxe guztiei honen aurka direla adierazteko eskatu die, jarraian xehetasunak, baina horrez gain Naziometroa, EH Baik EPren diru laguntzei buruz egin duen irakurketa politikoa eta titin gaskoieraz ezagutzeko parada ere izango dugu. Ez galdu. Ipar Euskal Herrian 10 herritarretik 6 zuzenean hautatu nahi lituzkete Euskal Hirigune elkargoan dauden ordezkariak 60% geroa erabakitzearen alde ere eta kopuru berak nahi du Frantziak onartzea Euskal Herrian erabakitzen dena. Lurraldetasunari dagokionez esango nuke badagoela lurraldean bertan gauzak kudeatzeko interes bat edo aldeko jarrera bat lurraldeari lotua Ipar Euskal Herriari eta gero baita ere beste lurraldekiko Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa harremanak areagotzeko prestutasuna edo aldeko jarrera bat. 2008tik Naziometroak egiten dituen ikerketen arabera, herritarrek begionez ikusten dute Euskal Hirigune elkargoaren sortzea, eskumen gehiago izatea ere gustuko lukete. 400 herritar galdekatzen dituzte. Badago zati bat edo herritarren kopuru bat gustora dagoena gaur egun antolaketarekin, eta gero baita ere aipatzen da badago kopuru bat baita ere, lurraldeak eskumen gehiago izatea interesatuko litzaiokena edo gustatuko litzaiokela dioena. Ipar Euskal Herriari dagokionez ikusi duguna da badagola sentimendu bat edo jarrera bat harremantasunera jotzen duena, hau da 3 lurralde administratiboen harreman gehiagorako joera hori ikusten da edo gailentzen da. 7. inkesta honen ondotik, Telesforo Monzon Euskal Herrigintza laborategiak aintzina segituko du inkesta gehiagorekin Euskal Herriko 7 lurraldeetan. Iragan astean Euskaranen erakunde publikoak bere aurrekontua bozkatu eta EH Baik gaiaren inguruko irakurketa politikoa plazaratu du. Gogoratu behar da naiz eta EEPek partaide bakoitzari bere aurrekontua 650.000 euro emendatzea eskatzen bazion, 100.000 euroko igoera bat adostua izan da. Hizkuntza batek bizirauteko behar duen minimoko kopurua UNESCOren arabera 130 dela. Eta azken hilabete eta urteetan egindako inkesta soziolinguistiko ezberdinek Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian kopuru horren azpitik girela adierazten dute. EPek berak kopuru hori lortzeko aurrekontu emendaketa baten beharra aipatu zuen, dola hainbat hilabete jada. Eta beraz, EPeko partaideak aurrekontu igotze hori ez egitearen erabakia guretzat guzti salagarria da. Eta horretan, Frantziak estatuak izan duen ardura azpimarratu nahi dugu. Ildo horretatik EH Bairen iritziz EPren eskema guztiz agortua da. Usten dugu EPek gaur egun bozkatu duen budjetarekin edo hartu duen erabakiarekin hizkuntza politika eraginkor bat egiteko gaitasuna izanen ez duela eta hor arazoak kokatzen dugu jamezala estatu frantsesean berak duelako guztiz baldintzatzen EPren politika eta beraz gure ustez beste manera batez antolatu behar litzateke hizkuntza politika hor ikusten dugunez borondatea izan duten bakarrak Euskal Elkargoa izan da. Beraz, ikusten dugu borondate politikoa Ipar Euskal Herrian dela, hizkuntza politika usart baten aldeko borondate politikoa Ipar Euskal Herrian dela, eta beraz gure ustez Ipar Euskal Herritik erantzun behar zaio arazo hori. Egitura berri hori Euskal Elkargoaren baitan sortu beharko litzateken galdegitean. Zertu beharko dugu ze aterabide aurkitu daiteken, guk EH gisaz dugu bakarrik aterabide hori gu bakarrik aterako, gure ustez behar dugu Ipar Euskal Herri mailan eztabaida bat ireki, Euskal Egintzarekin batera, eragile ezberdinekin batera, utetxerekin batera, eta ikusi nola erantzun arazo hori eta nola Euskararen bizi berritzea albidetuko duen hizkuntza politika eraginkor bat martxan ezagri. Hizkuntza politikarako baliabide gehiago aldarrikatzeko gizartearen mobilizazio ezinbestekotzat jo du alderdiak. Batez ere martxoan iraganen diren herriko bozetan. Bide batez abenduaren 27an Bilbon Euskalgintzaren Kontseiluak antolatutako ekitaldian parte hartzeko gonbidapena luzatu du EH Baik.
ELB edo Euskal Herriko Laborarien Batasuna sindikatuak ostiralean abenduaren 19an Europako Parlamentuan bozkatuko den Mercosur akordioaren aurkako agerraldia egin du Aiziritzen. Akordio honen bitartez Hego Amerika eta Europaren artean lehen gaiak, jakiak, salerosteko akordioa sinatuko da, eta honek Euskal Herriko laborantza arriskuan jartzen duela salatu dute. Eta arranguragarriena da hango azkurria prezio tipian ekoizten dela, ez dira ekoizteko kostuak hemengoari konparatuz eta kalitatez ere arrunt galtzaile gira. Akordio honen eraginak aski fiten abarituko direla uste dute gainera. Pentsatzeko da urte atxerritik goiti, beraz 2026 urtetik goiti, hasiko dela diten azkurria eskolegirat eta Europako herrialde guzietarat. Honen aurrean Lapurdi, Nafarroa, Beherea eta Zuberoako auzapez guztiei Mercosurraren aurka direla adirazteko gutun bat sinatzeko eskatu diete. Horren truke, horrelako afitxa bat emango zaie herri sarreran jartzeko, Aiziritze izan da lehena sinatzen. Ez dugu dudarik ukan behartzela heien alde bozkatzea akordio horren kontra, segidan baikorki eman dugu apostua. Pentsatzen baitugu guk ere akordio hori zinez ez duela deus unik ekartzen ez Europan, ez Frantzian, ez hemen eskualegian. Kaltegarria Euskal Herriko lehen sektorearentzat, baita kalitatearentzat ere oro har, baina baita ekologiarentzat ere. Hego Ameriketako herrialde horien artean eta Europa artean izanen diren transporteak eta horiek hainitzez emendatuko dira eta ekologikoki ez da batek arruntxarra da eta gainera ere horianak ono segituko dituzte mozten, arbolak mozten, beren ekoizpena emendatzeko, handitzeko. Euskal laborarientzat Hego Amerikako produktuekin lehiatzea zaila ezinezkoa, baina herritarrengan itxaropena ere bai. Gizarte zibilak maite du gure azkurria jateat, baitaki kalitatezkoa dela eta lekukoa. Eta hortan bataila ez da bat ere galdia, guri da hortan segitzea eta hortako gira egun hemen ere, erraiteko jakiduria badugu azkuntza egiteko, jakitatea badugu azkurria kalitatezkoa proposatzeko, eta hortaratu behar da jendeak, herriak, hautetxiak eta biar elkargoa ere hortaz menturatzen balin bada, eskolegiak alitzanen du aintzina segitu laborantzak bere lekiaukan eta guai hartio eraiki ditugun tresna horiek sutik atxiki biharko laborantza dinamikoa izaiteko. Momentuz, 38 herriko etxek izenpetu dute gutuna, askoz gehiago izango direnaren itxaropenarekin, gure laborariak eta laborantza babestea, gure burua eta etxea babestea ere badelako. Tintinen abenturak gaskoinez, zuna hemen berritasun handia Ipar Euskal Herriko bigarren hizkuntz gutituaren zat. Begira, gaskoinez miluk molde hortan egiten du zaunka. Eta adok kapitaina gisa hontan asarretzen da. Komikiaren itzultzailearen zat, erronka berria izan da, itzulpen handana egindu, testu administratiboak oroz gainetik, lehen aldia, olako lana plazaratzen duela. Un permet qu'il y ait eu à nous de Pudea à Co, Pramou Tintin, qui est eu personnage hors conégut par le monde, et donc il y a eu un exercice compliqué. Lan dorbea izan da eta denbora berean interesgarria, itzulpenak pentsatuz, eginez jostatu da, pertsonai bakotxaren zat berezitasunak landuz, plazer handia izan dela dio eta mundu osoan ezaguna den komikian gaskoierat itzultzeko, tokiko mintzaira baliatu du aturri behaldekoa, bidasunetik Baionaraino mintzo dena. Kei luparla ki seguix ladu, keitadiz, luparla ki senten de bidax gix dinka Baiona, ou anglet. Arrakasta ondia diadanik, alegeiago izanen ote da orain. Donc c'est en discussion, voilà, on est en train de voir quel titre on pourrait étudier. Baliteken, solasean ari diran Kasterman etxearekin, Tentenosfer Angeluko elkarteak sustatu du proiektua, laguntzari gabe, 2000 ale atera dituzte, 750 salduak diadanik, helburua da Baiona aldean, galtzorian den hizkuntza gaztean denen esku ematea, Tintin gaskoinez lehen aldikoz, aurkezpena Angeluko herriko etxean egin dute. Je pense que oui, c'est un moment important parce que si on veut transmettre des choses aujourd'hui
quelle qu'elle soit d'ailleurs, y compris sur la langue, se servir d'une bande dessinée, aller toucher un public un peu plus jeune, eh bien ça peut sensibiliser pour les amener à se saisir d'une langue. Transmisio lana egiteko, ez hizkuntzarena bakarrik, zubiak jokoak behar direla dio, aur denboran angelun berean gaskoina maizen zuntzuen autetxiaka. Tintin gaskoinez lehen aldikoz, berritasuna handia, urrats berria, Baionan 400 urtez, hizkuntza ofiziala izan zen sustatzeko eta gozatzeko.